Kerman triste. Bai, Mikel Pablo, bai, zure etxean nago, eta ez ditut kartarik topatzen. Ez, eta bai, toki guztietan begiratu dut, nola? Aizu, badakizu nik ez ditudala inoiz gezurrik esaten, Ez, hemen ez dago Osakidetzako kartarik. Zer? Mikrobil labean barruan begiratzeko, baina nola egongo da. Bai, hemen dago. Osakidetza, bai, aizu, Mikel Pablo. Ez dituzu gauza zentzuzkorik egiten, Nola? Karta ez zabaltzeko? Aizu. Bai, nik ez ditut horrelakorik egiten. Baina, bueno, baina egiteagatik ez da ezen gertatzen. Mikel Pablo! Ez nahaztu aditzaren numeroarekin. Ez dut inoiz gezurrik esaten, edota ez dut horrelakorik egiten. Esaldietan, aditz laguntzailea singularrean ipiniko dugu. Ez dira zuzenak izango hortaz, era honetako esaldiak. Ez ditut inoiz gezurrik esaten, edota ez ditut horrelakorik egiten. Mikel Pablo gaixoa. Niri adarra jotzen, Sevilelaren susmoa. Baina, utza egin dut. Bueno, behintzat, osatuko denaren esperantza dauka. Opa, Kerman! Aspaldiko zer moduz, enteratu altzara? Bai, enteratu naiz. Joe, nik ega gainditu eta zu ezara bat ere posten, zoriondu nazazu behintzat. Zorionak. Gainditu duzunaren zurrumurrua heldu zait. Bueno, eta oraindik nik aprobatuko dudanaren esperantza dauka. Jesus, Kerman, baina zer gertatzen zaizu? Ai, ez dakit, hola. Triste nago. Baina zer duzu? Mikel Pablo, oso larri eta Mikelaren susmoa daukat. Gezurra esan duen susmoa daukat, osatuko den esperantza daukat, eta gaixo dagoen zurrumurrua heldu zait esango dugu. Kontuz horrenbestez, gezurra esan duenaren susmoa, osatuko denaren esperantza, eta gaixo dagoenaren zurrumurrua eta antzerakoak ez baitira egokiak izango. Animatu zaitez, Kerman! Bitu ze bista politak hemen nervioi ondoan. Hemen animatuko zara ikusiko duzu. Ez dakit. Ez dut alaitzeko aitzakiarik topatzen. Ez dut bizitzeko arrazoirik ere topatzen. Ene gizona, zu behar duzuna beste zeo zertan pentsatzen da. Ia, errepasatuko ditugu aditz taulak? Ez. Bai. Ditxek. Bai. Mikel Pablo. Zer? Osakidetzatik deitu dizutela. Eta? Erratu direnaren susmoa dutela. Erratu zertan? Zuretzat ez zen karta bat bialdu dizutela? Nola? Nik karta irakurri dudan susmoa daukazula? Aldatuko teziner esperantza nuen, baina Mikel Pablo, beti Mikel Pablo, Gaur Kerman triste jarri zaigu eta gainera numeroarekin nahastuta ibili da. Gogoan izan, ez dut aitzakiarik topatzen. Tankera horretako esaldietan singularra erabiliko dugu. Ta beraz, gaizki dago ez ditut aitzakiarik topatzen bezalako esaldiak. Beste adibide bat, ez du inoiz gezurrik esaten, singularrean. Eta ez ditu inoiz gezurrik esaten. Ados,
Bestalde, gezurra esan duen susmoa edo osatuko den esperantza edo gaixo dagoen zurrumurrua esango dugu eta ez gezurra esan duenaren susmoa edo osatuko denaren esperantza. Argi geratu da, ezta? Bueno, orduan badakizu ez ere egin behar duzuen, Honekin edo arekin, baina egin.